Okerkale irratia. Ibaizu! Gabon entzule. Gabon, ongi etorri. Hemen da. Hemen gaude. Ibaizu! Aspaldiko partez. Eta ez gaude bakarrik. Bueno, nortzuk etorri zaizkigu bisitan, gaurkoan. Bueno, aurkeztu zuen burua. Bueno, ni hainitze, Elgoibartik. Eta ni enara, Elgoibartikan ere bai. Villa Mayor de Markina. De Markina, Bai. ala izan da. Bueno, eta hortaz aparte ere, beste bisitari bat ere badaukagu, pixkat mutu etorria gaur, baina... Bai, esan Gabon, mesedez. Gabon, suntxitu. Bueno, Aitor Pelusa beste behin ere, hemen, Okerkale irratian. Are you ready? We are ready. Alright, mate. Bueno, ta, gaurkoan zer? Gaurkoan zer, bing notiziasek. Esango digu. Bueno, dale jok. Lehenengo albistea. Israel e Italia. La pinza. Baina azaldu, venga, jarri kontestu. Nik ulertzen dut Israel eta Italia pinza baldin badia, Chile galtzerdi badala. Osea, Chipre galtzerdi bat dala. Crisis diplomática con Israel y encontronazo con Italia en una misma jornada. Israel, crisis diplomática. No le pega nada, la verdad. Está más pelusa que tú. A ber, resakiak indator barkatu. Horoskopo Horóscopo Bai, bien. hori gustatzen Horóscopo 2024. Capricornio, el éxito es una decisión y no un regalo. Sus Ni piztiz naiz. Piztiz. Hostia, Eta, jende ona, Hombre, ze gustatzen zaizu, arrantzanitia, o... ez, arrantzanitzia ez egizia esan. Lehen juten nintzen, aitakin. Baina hori animalixak hiltzean, eta ez gata gustatzen. Ux. Pizka deportiva, mutilatu bakarrik ditu. Piercing Bueno, bat eta Espainia. piztiz batek zer nolako... Ezaugarriak. Bai, ze ezaugarri... Esaten da pertsona oso nagarala, oso empatikuak, oso erromantikuak ere bai. Asko gustatzen jakuz Disney pelikulak. Ah, vale. Ez nago ados, baina... La sirenita, eta horrela, supongo. Bai. Hori Bueno, da. oie gustatzen zaizkizu. Bueno, Disney baino, gustatzen jataz pelikula romantikoak bai, egisa da. Baina, gero bizitza realian ez naiz oso erromantika. Eta zuen ara? Bitxu, nik ordakat pixka eta arazo bat, zenaiz maiatzako 21 eta batzuk konsideratzen dute hori dala Tauro, eta beste batzu Geminis. Osa, justo hor dau aldaketa batetik bestera. Orduan nik txikitan beti Tauro enitzan asko identifikatzen eta deskubritxuan enetikan gero Geminis alintzala izan, baina Geminisekin tope. Bueno, Bai. eta Aitor, zu? Eskalari Rude Club. Rude. Hori da jarrera bat. Eta turri zuetzera kasualidades Virgo izango, ez? Egia esan, horrelako kontutan enaiz batea bila, eta bakit Virgo eta Libran arteko nahasketa bat edo zerbait naizela. Nere jaiotze data bi movida bien artean. Beste ambigo bat. Nik uste, segun nun behitzen dezun, Eta sport delako iturrian, ze izango zinean? Virgo, ez? Ba, ez da iba. Izan ere, dakau la compatibilidad entre Virgo y Piscis. Baina. Es muy alta. A pesar de ser totalmente opuestos, Hostia. sus enfoques de la vida son diferentes y sus personalidades también, pero es cierto lo que dicen, Es cierto. y es que los signos contrarios se atraen. Hostias. Zueko imenetaz, Match. zelako sinesgarritasuna ematen dio zue kontu honi? Deitzen dut taro batera, en directo. Bai, Igual ideia ona, bai, niri pixkat errespetua ematen dia, Zen ira, Aitor, zuri ze iruditzen zaizu? Ondo, normal. Errespetua zergatik? niri olako sinesmen gauzaketa da pixkat, ez dut siniste, baina ez dut lagatzen sinistiari. Osa, alba dut ez pasau izkiera baten azpitikan, enaiz pasauko, eta nahitxa enaiz pasauko. Alba dut ebita okatu beltz bat, ebita behingo dut. Orduan hau pixkat puntu hortan, eta tarot bati deitziak, segun ze esate izun eta zerrekin aurkitzen zeran, bueno. Sí, pero no. Hori da. Urrengo baterako lagako Hori da. dugu. Bai, Vale, ez nago baina- preparauta momentuan. Vale, por si acaso... Pistis behituko. Ni pistis nahi zigarri espaldin basa.
Piztiz begiratu dugu, ez? Bai. Así que es compatibilidad, zaten, bale, zene zuzuria, enela. Ez, baina, hainitzena esan piztiz? Bai. Baina ez gara Ah, bale, ez desue begiratu. Esan duguna da, torritan garala diferentiak, se supone. Baina, egiten baina dugula match match. itzen dugula. Es el último signo del zodiaco. O sea, hortan ere Signo. azkena. Bai, beti azkenak. Hori gisa da. Precisamente por eso es el más rico y complejo de todos. O sea, azkena izateagatik emate izuelako la opariren bat, ez zerbait. Zaien amairarako lagazuten. Farolillo rojo. Sobra guztia juntau. Bai, total. Zeozatik, Popurri bat egin eta... zeozatik harrapatzen du otxail bukaera ere hor barruan. Ez? Egunak falta zitezkien, bueno, otxaila mucho ingo deu. Vale. No le gusta sentirse preso y ni respeta las convicciones. Los piscis tienden a vivir de una manera emocional más que racional. En arazuetzea piscis izango. Ni ez. Zeba, oso emozionala ikusten hau zuala. Ba, pixkat bai. Eskailera azpitik ez pasatzea eta horrelako gauzak. ¿Has? De forma instintiva, intuitiva, más que de forma lógica. De forma. Les cuesta mucho transmitir lo que perciben. No saben expresarlo con palabras, sino con acciones. Ai. O sea, Ekintza, de las que ekintza pegan. taldea, chaval. La que acaba en el trullo. Hor, badakizue da hola horoskopua baino beste goza badala askoz fiabliagoa. Bai. Ego zer. Ez, Bai, baina, bau. el test de la personalidad. Edo el test de las casas de Harry Potter. O Hombre, hori ja el top, test top. de a ver qué electrodoméstico eres. Bueno, igual programa bira bat izango du, eta egingo dugu horrelako test bat. Aitor, ze iruditzen? Ondo, normal. Ba, honela dio testak. Test hau da jakiteko ze plater zara. Ze plater. Ze plater. Cuenco, Eta aterako bowl... du pisto edo aterako du. Lehenengo galdera, zuretzat, Aitor. Ze musika entzuten duzu? Bueno, nire gustoko musika, ska musika. Kaleko musika ni ska musikan bitartez ezagutu dut. Gustuko jakiren bat aipatu beharko bazenu? Torti pizza eta kroketak. Urrengo galdera. Zure ezkutuko amodiozko historiaren bat? Lulisekin geratzen ez. Hala! Confidencia. Deklarazio gogorrak. Bai. Lulis. Luli. Venga, azken aurrekoa. Bizitzeko leku bat? Ñarrokeko garitua. La cuna del ska, ¿no? Asaltakunas. Vale. Venga, beste galdera bat. Azkenengoa. Nolakoa da zure bizitza, nolakoa izango litzateke zure bizitza ideala? Tipo American Pie. Ale, ba, venga. Intro. Procesando. Procesando. Está bien, hemen kobertura gehiekin. Vale, badakau. Aitor. Honako platera zara. Palomita baso bat. Palomitan basua. Qué puta mierda, ez? Bai, egia zen. Bueno. Bai, Bueno, Sekzioz. bakoitzak Salto de sección, ingo dugu, ez? oso ondo. Disección. Zer nahi dezue? Ustekabeko, ez? Ja astuta, man, ez? Sakutoa. Sakutoa. Edo, Sakuto. Gaur, Sakutoa. nik uste, hori, ja pixka berandu da, Bai, sakutoa ondo beteta. eta sakutuari gogor emango jau, eta jak beranduan, ba, Eta biharkoak. hori da. Bajón. Sartu musikita, baldin bakaso. Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren sakutoa. Vamos celebrar! Quero festejar essa explosão! Vem comemorar! Labetik atera berria. Oso ondo. Hori da hitza. San Juan zutan zer erre beharko litzateke. Horoskopoak, Osea, netzan zentzu hortan dijoa galdera, ze zentutan. tipo, bizitzatik endu nahi ditugun gauzak, Bai. Edo- Zama astunak. Erregarriak. diango. edo erregarriak fizikoki dianak. Bueno, biak. Txorgin bat, adibidez. Bai. Zer erreko genuke? Ja. A ber, Hain itzezu rollo Tradizio bat bihurtu. musikari moduan zerbait sakona, bota berrizu hemen, Do... Denbora da, kasu epetxe. Guk umiekin itzen dugu
nahiak eskatu zuari. Baina guk beti... Umiak erre. Ze, rollo Jose Berreton. Ez, Baina- umien nahiak. Alrebeskoa da. Baby Hori. burn. Baby burn, baby burn. Esan txarra izango mien nahiak erretzia, Batunak bai, batunak errein dio. Hori, zara txarra izango mien nahiak erretzia. Ez que pia gauz alkozian esan. Adibidez? Jo, ba, mundu ontako negatiboa dian gauzatanak. La fracción resto. La Adibidez. pobreza, Adibidez, las guerras. las enfermedades, Gizartea pera orokorrian ere bai, Gizarteko liburuak. Vale. bai. Ibaizu. Ibaizu erreko zenuten. Ondo izate pasatzen, no jodas. ondo, daia, Aitor, zu ondo? Ondo, normal. Bueno, igual galdera aldatzeko orena iritsi zaigu sakonegia zan hau, manexe, venga. Bai. Bueno, memoria astintzeko momentua. Inoiz beste norbaitekin konfunditu zaituzte? Uf, bai. Eta galderan bigarren zatia, eta norbait famatuakin? Vale, bai. Zeinekin? Zura izpekin. Nera izpekin. Joder. Etengabe Aizpak dazkazu? laugera. Nik uste nun bat. Neri ere, batzutan, eta ez dako bantzi, baina batzutan bai. Ez dakit, zera la labia. Eta ze sentitzen da. Mierda bat. Osea, esan nahi dut. Gehixen bada lanerako... Kago, kumiek nintzen dugu lana. Orduan, denbora guztian, zura iztian izena esatia, eguneko 8 orduan, ba... Esan dozu, nik izena badukat. Ze justo irurak itxe zue, Bueno, bik txikizak ez, baina behintzat bai. esparru Orduan igualian. bilautako gauza da. Osea, si jugáis a la confusión, pues... Berez ez da konfusion, dur. Inberko ez dute... Ez da kagoin beste. Bai, aldaketa, luka aldaketa edo batek. Osa, alguien tiene que... Edo eroskiko kajeruak bezala izena jarri. Pasa palabra. Hori izan dut, izena Eta? jartzeana. Ez da funtzionatzen. Nik manex, bakit, maiz, konfunditu izan dutela antxonekin. De hecho, Gasteizen bate baino gehiago pentsatu zuten pertsona bakarra zela. Tartean irantzu. Irantzu? Irantzuk pentsatzen zuen pertsona bakarra ginala. Bueno, ba, agur bero bat hemendik irantzuri eta jakin antxonekin gaudela hemen. Eta Unai Zulaikakin ere konfunditu nauten, noizpeiten. Ostras, ba, oin esan dezula bai da kasue pixka atrasa. Bai, Ezu, akaso zure aman kristonantza, bai, neri hori, osa, amakin. Amakin Skywalker. Batez ere igual, jende nagusixak, igual joala pixka burua, banera ama pixka desubikauta eta Jo, que dakaten joven aia. estás. Que kutis. Ez, baina neri ikusi da etortzaile beraiek gorde duten irudi hori nere amana. Eta nere amakin konfunditzu. Bueno, ba, urangoa, ateako Bai. izeo. Neri ez diazo galdetu. Esan duzu? Nei Frank Sinatrakin. Vale, urrengo galdera. Vale, zein da kaka egin dezuen leku erraroena? Buf, nik hau zindo kontau. Venga! Osea, justo, esan beste norbaiti pasa zaiola. Eta moztuko du. Hori da, venga, Esan, nire nire lagun lengu batek... zinera. Bai, moztengo ezue. Moztuko du. Ez dezu moztengo. Bueno, a ver, ba, kontau ziaten behin, eske, nervixoak dan. Osa, kaka itxeko pertsona honen, eta esan, juergan eta hola kaka huria, inungo arazorik edo lekutan itxeko. Orduan ja, pixkan ikuste jarritmo hori hartuta, binola, moskorria gaizki, gurasuen etxian, erlobiarko jaixak zian. Eta gura, Zeran zenun? Vodka Red Bull igual. ez, nik olakoak inoz ditute daten. Orduan, ai, jasa da nina izela. Bueno, orduan. Pertsona hau. Bai, pertsona hori, Bai. Gari gurasen etxean lotan, eta pixkatere sonambula da. Orduan ja, fusion hauzian, moskorra gehi sonambula. Eta, bueno, ban jaik izan hau, gaubian, hori, kakaitxera. Eta, olako konfusioren bat, azkenean ametza tal, komuneko papelera hauek dianak botoia sakauta tik, oza, taza baten berdina di, Bai, ezke bai. en realidad berdina da. Konfunditzeko. Bai, oza, konfunditzeko oso erreza. Tapia irekitzen da, bombia, zapak, bueno, dana iguala, orduan, amak alako baten ikusi zuan hau,
sukaldian, bueno, entzun zaban zarata esnatu zan, eta pertsona hau sukaldeko papeleran, kakaina. Egia zan, dana oso ondo inzuan, ze hor gainera justo onduan, sukaldeko rolua hartu zaban, Bueno, garbitu oso zaban ondo, pan, muy itxi, cívico. dana ondo. Todo bien berez, nahi zan, organikoa zan. Bai, Kenduta, papel impregnado, ez dijo a la papelera. bai, osea, zero sabor eta filosofía eco, muy mal, Bueno. Horrela gabiltza, con las tasas de reciclaje más bajas de todo Gipuzkoan de Babarrena, es que qué vergüenza. Olako kasuetatik aterako da dana. Bai. Ba hori, bestela... Nei etorri zait, burura, ja aipatu ezula lo de cagar en sitios raros. Errekale horren bizi ginean, behin, bueno, pixkat desbioatzean ikoa, Bueno, errekale horren bizi ginean, eta justo argindarra moztu ziguten, eta bueno, ordu zehatz batzutan bakarrik genekan argia etxian, bonbilak eta bar, eta beraz, ni oso goiz jaizkiten itzan zehara juteko, Komunera. ez komunera, Ere, ikastea juteko, eta komunera. mobilakin, etxetik atatzean iguala, bapatian, ate onduan, genekan hola, tronquito del Brasil, bakizu ez zelandarean. Tipo kagatio? No. Ah. A ver, tronquito del Brasil da landare modukoa, tipo palmera txiki bat, hola, de interior, eukitzez una telebista albuan. Osea, tipo bonsai. Ez. Osea, igual motre... Bueno, baina ez da, Bueno, ez da importante. Genekan horrelako bat, erdi hilda eta Tronquito lorontzi de Errekaleo. haundi batekin. Eta denbora tarte hortan, genezkan bi katu etxean. Eta justo etxetik ateratzen iguala, ikusi nun, katuetako bat, hola, eserita, baina eserita tipo humano, lorontzian, como taza de váter, eta nire honitzen hubo cruz de miradas hor, duelua. En plan, zehoz esan berdio katua jo, ez? O no le puedo cortar el rollo, Egunon. kakañan da. Eta izan zan, animali baten partetik, osea, katua kakaina nola neri begira, eta ni berai begira, eta izan zan, animali baten partetik jasoeten begira da gizatiarrena. Ordundik madarikatua. Zado? Izan zan tipo madarikatu, bai. Izan zan tipo, no me molestes, estoy cagando. Baina begirada hori, begirada sarkor hori, nik ez dut inoiz Edo nabaritu. begirada irtenkorra. Orduan, esate zenun, nahi zu esan horrekin landare hau hilzala, igual arrazoi hori Bai. medio, ez? Bai. Baina, bueno, gaira berriz ere sartuta, hainitze zu, ze. Ez Nik da kaso horrelako leku... ez, osea, esango nuke mendixa, baina, osea, pasau jata adibes txixakin. Nik eunbetan tente itxen eban txixa, Hostia. eta bai, Cataratas kriston de- kapazitatea, flipaiz. Eta sonambula nintzan be bai. Nik ere Eta- nahi sonamula, bai. Eta- Zure errekale horreko katu hori sonambulua zen baita ere. Segurazki bai. Eta, hau da, nire aita kontauta, ni akordo berez. Eta, hori, topauzian balkoiko zapaten armarixuari txixa eitzen. Orduan, pues, zapata batzuk, pixka garbitxuin behar izan dituan horrengo gunean. Baina hori, kakakin ez daukatolako... Baina sonambula zen denia itxasen un tente, edo... Ez, edo orokorrian Ah, beti, bai, bai. Ostras. Tazuk, manix? Zuk historio kurioso bateukiko zu, Ez fijo. zaitu okurritu aipagarririk. Nik bakarrik esango dut nerekin konfunditzen duten pertsona batek. Ni bezala eukiko dezu, manez. Zurea naia? Nirekin Ni bezala konfunditzen lagun duten batek... Pertsona batek behin hiri baten erditikan zijoala alako Apretu. istualdia. Eukizun, bi kotxen artean burua jertzeko lepoaldiakin tapatuta, egin berrekoakin. En plan ekintza. Alde intzala, bai, pixkat rollo horta. Tronquito del Brasil. Bueno, beste gai bat atako Bai, du zakutotik. venga, ba, ea zer Astindu zakutoa. Vale, herrialde bat desagerrarazi beharko bazenu, zein izango zen. Eta horita du azaldu dezakezu zergatik eta horren ordez ze jarriko zen. Neri burura etorri jata zora, baina ez da nik, osea,
Zora luze, ez nuke en la vida... Ez nuke en la vida erreko, Osa, asko maitxe dut, baina mundu guztiak... Errez, esaten baina dau- desagertaraztia bai. Ez. Esaten dut hau, ze mundu guztiak esaten dau zora mierda badala eta gizurreta galanta. Osa, zoran jente oso ona dago eta kesdoan leku ona da bizitzeko. Osa, bueltia eman diozu galderari eta bueltia, apologia bai, nahi duzu. bai. Los de Soraluce Erregaten. hacen cosas. Muchas cosas. Ba nik ez dakiz herrialde edo, baina komunitate autonomo edo hiri bat aukeran ematen baldin badiazu, ez da zerbait politikoa tartean dagolako, Baizik eta abesti bat existitzen dalako, asko gustatzen zaitena, dala Madrid se quema Madrid. Iruditzen zait, Bai, kanta hori kanta bezala kantatzeko argudio bat. bai, behar bai, duzu. bai. Ez, Madrid Madrid se zutan eta... quema. Bai. Oso Bi guapo. milioi Eta pertsona- San Juan egunetan ospatzeko ere Hori da. egun hori, Claro. bai. Madrid denbora. se quema, se quema Madrid. Urtero, Bai. Madrid tamborrada. urtero erretzea Bai, total. San Juanetan. Bueno, ba ondo. Erantzun Bai, argudiatu bai, bat, bai. lortu dugu. Sendoa izan da. Zen ez, beste bat edo ja nahikoa. Bueno, probatzeko ez. Venga, azkena eta gero iragarkietarako azkena. tarte bat hartuko du. Bai, esplikazioa ere emango dizuegu. Inglesek ezkerretik gidatzeaz gain zer gehiago egiten dute aldrebes. Gozaldu, Afaltzen dute gozarian, ez? Bai. Bai. Edo arraina friturarako gainean zerbaitekin bildu ordez, biltzen dute fritura hori arrain pixkatekin. Alderantziz. Ba, humoria guztiz alderantzizkoa dakate. Parreak inazten dira. Bai. Hori pixkat alemana izan da. Alrebesa dakate. Humoria. Marrubi oso honak. marrubionak. Aipagarria, bai, marrubionak. Honek, ja, zuntxitu makinan programa bat emateu, Olako valorazio gastronomiko eta... Bueno, goaz, programa erdi janari buruz hitz egiten batez ere Aitor. Bai, Aitor, adibidez zuri... Ze jaki gustatzen zaizu. Hamburguesak, burgola ona. La buena burgola, Jateko gogoa eta ematen du. Eta, bueno, jateko gogo honekin ingo dugu konfesio bat eta kontzesio bat bi gauza aldi berean. Izan ere, ezin izan dugu Ibaizu grabatu egon gehalako finantza krisi batetan sartuta. Bai, egia da. Opariak hitz eman zizkiguten pertsona guzti horiek ez dute behaien hitza bete. Eta morosoak izendatuko ditugu ere, Jon Jarza, 25 oldarkorreko kamiseta Hori da. zor dituna. Joanesi. Bai, eskabidean taldea. Ezkaidean taldea Amaia Arautzenari. Eta The Basket. The Basketek Laguni. zor dio ekipazio berriko kamiseta. Ez dute euren hitza bete, eta orduan, Putos. dirurik gabe ibili gea. Eta gaurko programa hau finantziatu alizateko kontzesio bat egin behar izan dugu eta saldu gea. Nos hemos vendido. Oso gaizki. Eta horregatik, iragarkiak. Flobo profe... Egin zaitez ertzain. Turkish Airlines, Euroleague, ez da but. Ricola. Tutti Achento Hot Wheels. Velocidad a tope. Zurekin aurrera. aldatzen du, karklasek konpontzen du. Alguien ha dicho Lea las instrucciones de este medicamento y consulte a su farmacéutico. Gure gaseo Samigüe se vive en todo el Gorrita mundo. nuria, alzazazazuerria, erriti jaio zinelako, matezurria. Sin el euskera te pierdes muchas cosas. Eusko Ulibarri, Gudaria gera, Euskadi askatzeko. Dubi-dubi-duba, beti Puede pagar con tarjeta de crédito a contrarreembolso o con la tarjeta de compra del Corte Inglés. 2021, Conoce cómo era China antes del comunismo. Va de RDA. ¡Caso cerrado! Se va a ver en un lío que no va a saber ni dónde Philip se ha Bang metido. y la suciedad se va en un bang. Sabe a mixta. ¡Dominos! Pizza. Fortaleza Cafea. Mi territorio es ¿Qué pasa, Discovery. picha? Aquí Joaquín, para todos ustedes. Saca tu mejor cara. Nueva Gillette Labs con garantía de por vida. Estoy guapo, Creative Technology. Yo me voy a la mutua. Son de Bandai. Eta honekin jakintzantzua.
jakintza antzua. Ahotsa aldau zaio. Bai, izan da pixka rollo momento helio del día, ez? Bai, zeuze bai. Neko helio. Baina, bueno, gaira. Gaur, jakintza antzuan... Ibaizuko jarraitzaileak zaretenok, neko ez bezala, edo behintzat ez dago horatzen. Nordeneko? Bueno, badakizue oindala programa batzuk, hasi ginala janarian bueltako jakintzak partekatzen. Lehenik eta behin, hemendik, ibaizutik, argi lagan nahi dugu, ez garela inondik inora ere nutrizionistak. Beraz, kaso handirik ez egin, zentzu horretan, baina hori bai, alimentuen inguruko informazio frikia lortzen oso abilagea, beraz, horrelako datuei kaso egin, bale? Irentxi beharko dituzue. Hori da. Aurreko programa hartan, aipatutako programa hartan, aguakatea izan genuen izpide. Aua. Aua. Eta gaurkoan, gure ataleko gaia, kakauetea izango da. Kaka. Hoxe. Eta, bueno, gaiari helduz, aurrekoan gertatu zen bezala, kakauetea, edo kakauete hitza, nahutlerazko kakauetel hitzetik dator, eta lurreko kakaoa esan nahi du. Baltzenekien, manex? Bai. Ja, bueno, jatorri amerikarreko edozein fruitu edo leguminosarekin, jatorrizko izena asmatzea ez da zai izango, ez da? Melokotonkatl. Ba, olakoak. Ze gehiago? Tomatl. Tomatl, txokotl. Txoklotl. Ze dago. Isilik, todo el mundo. Vamos a empezar. Jaztl, euskaldtl, alkatl, motl... Bueno, sin más, jakin dezazuen. Urriaren 13. Atera agendak mesedez, urriaren 13. Ez dakiz egun jausten den, baina kakauetearen nazioarteko eguna, bale? Zer dakizue kakaueteaz? Zer dakizue kakaueteaz? Gozua dagoela? Garesti. Lehorra. Oskol bat emarroan dijoala. Dordokak bezala. Bai. Dordokul. Bueno, jakin badakigu, esan dugu lehen ez gerala nutrizionistak, baina jakina da, kakauetea antikanzerigenoa dela, antioxidantea, proteina iturri osasungarria, vitamina eta B3 vitamina asko daukala, baina guzti horrek berdin digu, ezta? Beraz guazen benetako datu ganorazkoak, esatea, ez? Garrantzitsuera, a separar la paja. Vale, ba, hemen lehenengo datua, eta lehen esandakoaren hildotik dator. Baltzen egiten Amerikako estatu batuetako 2 presidente, kakauete ekoizle izandakoak zirela? Ni idea. Ez. Osea, saukatela enpresa bat, ontara dedikatzen sana. Kakauetiak landatu eta... Kakauetu. Bai, magnate kakauetearen imperioak zituzten. Latifundio, kakauete latifundioak. Bai, zedolako Bai. Ze presidente, zeintzuk? Ba, bueno, bat Jimmy Carter, eta bestia egia esan, naiz gogoratzen, ez eta apuntatu, baina, bueno. Asmatu dezakegu. Norbaitek baldin badaki, mesedez, YouTubeko iruzkinetan idatzi dezala, hemen bekaldean, bale? Eta saria emango diogu. Bueno, saririk ez, moroso gabiltza azken aldian. Bueno, hemen datu garrantzitsua da. Ameriketako estatu batuetako presidente gehiago izan diala kakauete produktoreak, beltzak baino. Edo emakume. Eta emakume beltzak. Eta emakume beltz eta kakauete produktoreak. Bueno, ba, nik bestelako daturik ez dakat, egia esan gaur kontan ez dut oso ondo prestatu atalau, baina hori bai, brikonsejo batekin amaitu nahiko nuke. Bota. Ba, bueno, gaurko brikonsejoa, jakin dezazuen, kakauete olioarekin glizerola egiten dela. Hau da, glizerola zer da?
nitroglicerina eta dinamita egiteko oinarrizko elementuetako bat. Orduan, hainbat gauza aparte. Hoxe, bakizue. Eta bueno, bai. kolpetik. Iritsi da. Amaiera. Agur, zuei, eta gure hiru gonbidatu ere bai. Eskerrik asko etortzearren. Zuei gonbidatearren. Kanta aukeratzen utziko dizuegu. Bai, ze kanta nezue? Ui, kanta nintzen akordatzen. Zuk pelusa? Eskalari Rude Club. Bueno, amaitzeko kantan aurretikin propaganda pixkat gure programari buruz, gorazarre pixkatin gure programari. Venga, Aitor, dale. Beraien hizkuntzan ite duten programa bat eta beraik antolatzute. Uste duten, oso guru. Kontauziaten hori eta txersekuak egon ginean Oviedon sartu ginala taberna eta santitxera junitzen. Bagu ere etxera goaz. Eskalari Rude Club. Somos bandidos y no queremos que nos traten como escoria. Vivimos tras esta música escondidos, escaqueando en lo duro de la vida. Aún así tampoco ha sido fácil. Okerkale irratia.